Kaixo, aurreko bideo batean ikusi genuen nola aktibatzen eta desaktibatzen ziren guk sortutako iragazki personalak. Baina horrek eskatzen zuen guk ordenagailu baten aurrean egotea aktibatzeko edo desaktibatzeko. Gaurko bideoan irakatsiko dizuet nola sortu automatismoren bat, guk nahi ditugun filtroak edo iragazkiak aktibatzeko edo desaktibatzeko. Hori egin ahal izateko, etorri behar gara ezkerreko zutabe honetara, gain begiralearen zutabera, eta ematen diogu konfigurazio botoiari. Hemen irekitzen dira 3 aukerak, nire kontu iragazkiak eta zereginak, eta azken honi egiten diogu klik. Hemen agertuko dira zerrendatuta guk sortuko ditugun zeregin guztiak. Nola momentuz ez dago zereginik sortuta, guk berri bat sortu beharko dugu. Bale, hasi horretik, nik sortu nahi dut hurrengo automatismoa. Astelehenetik ostiralera arte, egunero, arratsaldeko 4:00 gaueko 8:00 arte, aktibatu nahi ditut filtro batzuk, nire seme-alabak etxeko lanak egin ditzaten, baino distrakziorik gabe. Eta gaueko 8:00 aurrera ja, desaktibatzen ditut filtro horiek, beraiek ja nolabait denbora libre izateko eta nabigatzeko nahi dituzten tokietatik. Bale. Orduan, sortuko dut zeregin bat arratsaldeko 4:00 aktibatzeko nik nahi dudan filtroak. Orduan ematen diot berria botoiari, berria sortu. Izen bat eman beharko diot nik zeregin honi. Orduan hemen jarriko diot, etxeko lanak egiteko orduak, adibidez. Eta deskribapenean zer jarri dezakegu? Bueno, jarriko dugu astelehenetik ostirala arte 4:00 gaueko 8:00 arte aktibatuko ditu iragazki batzuk. Bale? Hauxe bera. Eta ematen dio ja botoi berdi honi gordetzeko botoiari. Bale. Ja, sortu da zeregina, baina orain konfiguratu egin beharko dugu. Etxeko lanak egiteko orduak, eremua utziko dugu bukaeraraino, eta hemen ordua. Esan dugu 4:00. Orduan nik hemen idatziko dut 4:00. Idazten dut zuzenean, edo bestela, klik egiten baldin badut laukitxo honetan, irekitzen da horrelako menua eta nik aldatu dezaket nahi dudana. Esan dugu, astelehenetik ostiralera arte. Astelehena, astearte, ostirala, larunbata eta igandeak desaktibatzen du. Bale, printzipioz, egun guztietan aktibatuko da ordu berean, baina imaginazazu egun batean, futbola edo musika dutelako eta aktibatu beharko dela beste ordu ezberdin batean. Orduan ematen diot honi, eta hemen ja, egunez egun nik finkatuko zen ordutan aktibatu nahi dutetan, zeregin edo automatismo. Bueno, printzipioz, ez naiz momentuz komplikatuko eta jarriko dut egunero ordu berean. Deskribapenean agertzen da, hori, esan dugu eguna, 4:00 8:00 arte, eta orain, erabaki beharko dugu ze filtroak aktibatu nahi ditugu. Bale, nabigaziorako, aktibatu nahi dut filtro bat, eta hemen orain dagoena da, sekure browsen edo ikastetxean por defecto daukaguna. Bale, klikatzen baldin badut honen gainean, agertuko dira dauden iragazki guztiak. Sistemak dituenak, haue guztiak, edo laranja kolorearekin guk sortutako iragazkiak. Kasu honetan, etxerako iragazkia aktibatuko, non gogoratu UFC kirol bortitxo horiek blokatzen zuen iragazkia da, eta aldi berean irekitzen zuena edo baimentzen zuena primeran.eus web horria. Aktibatu nahi dut baita ere YouTubeko iragazkia. Klikatzen baldin badut hemen daukagu IMT Lazarus por defecto ekartzen duen filtroa, blokatzen duela dena baimendutakoak izan ezik, edo ikastetxean daukagun filtroa. Kamera eta pantalla blokatzen momentuz horrelaxe utziko dut.
Bale, lehen saltatu dut nahita zatitxo hau, eremua. Bale, klikatzen baldin badugu eremuetan, bi aukera ditugu, taldengatik edo gailuengatik. Zuek nahita nahiez markatu beharko duzu beti gailuengatik. Zergatik zeren, zuek ez daukazue aukerarik ikusteko taldeak, hau da DBH bata, DBH lauce edo horrelakoak. Zuek ez zarete irakasleak eta ez duzu aukera hori izan. Orduan, nahita nahiez markatu beharko duzu gailuengatik, zeren zuek bai ikusiko dituzue zuen seme-alaben ordenagailuak. Bale, aukeratzen dut eta irekitzen da beste lehiotxo bat. Eta hemen eskerraldean markatu ditugu, izango dituzu zuen seme-alaben ordenagailuak, eta erabaki behar duzue zeregin hau ze gailuei aplikatuko zaien. Orduan eskerreko zutabe honetatik pasatu beharko ditugu hautatutako gailu honetara da eskubiko zutabe honetara. Nire kasuan nire lau seme-alaben ordenagailuak aktibatu nahi ditut zeregin honekin. Orduan plusari ematen baldin badiot, joaten dira, laurak pasatzen beste aldera. Ezin dugu ahaztu, beti aldaketak aplikatu beharko dira, bestela ez du ezertarako balio. Orduan ematen diot aldaketak aplikatzeari, eta hau da pizka baten gorroso, zeren, bale, esaten du aldatu daudela, baino ez gara bueltatzen aurreko horrira. Orduan berriro eman beharko diogu zeregin hauetara, bueltatzeko honetara. Bale, eta hemen agertzen daia, oraintxe bertan sortu dugun iragazkia. Lau terditan aplikatzekoa da, izena etxeko lanak egiteko orduak, bi filtro aktibatuko dira, etxerako guk sortutakoa nabigatzeko eta YouTuberako ikastetxekoa, zei gailuei aplikatuko zaie zeregin hau edo iragazki hauek, hemen agertu beharko lirateke zuen seme-alaben ordenagailuak, egunetan aplikatuko den edo aktibatuko den zeregin hau, eta gero hemen ditugu 5 botoi. Lehendabiziko botoiarekin editatzen dugu berriro zeregina, ez da ezer berria. Hurrengoa da bonbilla, kasu honetan gris kolorearekin bonbillak, balio dugu gailu zeregin hau aktibatzeko edo desaktibatzeko. Fija zaitezte, oraindik inaktiboa da, hau da. Idatzita dago, baino ez dugu martxan jarri, orduan, aktibatu beharko genuke honekin. Horrela zila, zeregin hau aktibatuta dago, eta gaur arratsaldeko 4:00 aplikatuko da zeregin hau. Bale, momentuz, desgaitzen dut, zeren baita ere izango du aukera aktibatzeko arkatzarekin. Hurrengo botoia more kolorearekin, pues, balio du, bale, zeregina aktibatuta dago, bale? Eta gaur arratsaldeko 4:00 aktibatuko da. Baina imaginazazue gaur bertan arratsaldeko 6:00 edozein arrazoiengatik desaktibatu behar dudala automatismo zeregin hau. Bale, edozein arrazoiengatik, pues behartuta gaude hori desaktibatzera. Bale, baina gero 7:00 aktibatu nahi dut berriro, zeren 8:00 arte oraindik jarraitu behar dute etxerako lanak egiten. Nik hemen aktibatzen baldin badut, ezaten nahi dudana sistemari, bale, hau berriro martxan dago, baina hurrengo eguneko 4:00 arte ez da berriro aktibatuko. Orduan bai, ez da martxan jarriko. Orduan botoi honek, 3. botoi honek balioko du behartzeko martxan jartzea. Naiz eta oraindik ez izan 4:00 edo gaudela arratsaldeko 6:00, honi ematen baldin badiot, automatikoki jarriko da martxan zeregin hau. Hurrengo botoia da kopiatzeko, gero ikusiko dugu nola funtzionatzen duen kopiatzaren, zeregin hau osoa kopiatzeko, eta bestia balioko du ezabatzeko. Baina, gogoratu, oraintxe bertan inaktibo dagoela. Nola aktibatu dezakegu, hemendik ez bada, hemen barrutik. Ematen diogu arkatzari, eta hemen azpikaldian dakogu zeregin aktibatua baino desgaituta. Aktibatzen dugu, gordetzen ditugu aldaketak, eta orain hemen agertzen da zereginetan, eta aktibatzen da, agertzen da ja bonbilla laranja kolorearekin, da, aktibatuta dagoela. Bueno, egin dugu lanaren erdia. Claro, honekin egiten duguna da, filtro hauek aktibatzen ditugu 4:00. Baina esan dugu, 8:00 aurrera, askatu nahi ditu, nola bai esateko nire seme-alaben ordenagailuak. Hau da, askatasuna eman nahi ditu. Orduan, sortu beharko du beste zeregin bat, hau filtro hauek bertan bera usteko.
edo berri bat sortzen dut, edo ematen dio ja kopiatzari. Vale. Ze izena jarriko diogu zeregin honi? Pues, adibidez, askatu ordenagailuak. Eta esango dugu aurrera. 8etatik aurrera. Askatu ordenagailuak, baina 8etatik aurrera. Ematen dio gordetzeari, eta esango dit, bale, oso ondo sortu duzu beste zeregin bat, izen askatu ordenagailuak, eta 8etatik aurrera. Eremua ja ez dugu editatu behar, zen ja hemen agertuko dira gure seme-alaben ordenagailuak, eta ordua bai aldatu behar dugu. Ordua jarri beharko dugu gaueko 8etatik aurrera. Eguna ja markatuta daude, eta orain egin beharko duguna da, bale, filtroak aldatu. Hemen, orain aktibatuta zegoen etxerako filtroa. Eta orain zer esan jarri nahi dut. Eman nahi dit askatasun osoa. Orduan, 8etatik aurrera, eman nahi dit nire seme-alabei askatasun osoa. YouTubeko filtroa. Orain bertan jarrita daukagu ikastetxeak blokeatzen duena, baina jarri nahi dugu, pues hori, IMT Lazaruk proposatzen diguna. Askatasun gehiago dauka ikastetxekoa baino. Vale? Eta, bukatzeko ja esaten dut. Zeregin hau aktibatzen dut, eta gordetzen dut. Orduan, jazta, bueltatzen baldin banaiz, honetara, zereginetara, ikusiko ditut daudela bi filtroak edo bi zereginak idatzita. 4:00 aplikatzen dira hauek, 8:00 beste hauek, askatasuna ematen dituzte. Eta bukatzeko, hemen agertzen da azken egiaztapena, egiteke. Claro, hemen agertuko da zein izan den azken eguna eta azken ordua non aktibatu egin den zeregin oso hau. Eta berdin bekoarekin. Orduan, zutabe hau edo gelaska hauek balioko zaigu jakiteko zeregin hori funtzionatzen ari dagoen ongi edo ez. Aktibatzen ari den, aktibatu behar diren momentuetan edo ez. Pixka bat kontrol txiki bat egiteko. Eta horrela sortzen dira zereginak.